Unibertsitatetik ateratzerakoan, nora eramango zituen bizitzak Mondragon Unibertsitateko ikasleak. Gaurkoan, ikasle ohi batzuekin elkartu gara. Ziklon jaialdian parte hartzen ari da non eta Palestinan. Ane Irazabal Palestinako berri emalea dugu. Ane, egunon. Kaixo, egunon. Bai, Ziklon da nazioarteko antzerkita zirku jaialdi bat, eta da Palestinan egiten dan lehenengo alditza. Ni Ane Irazabal Elkore Barrutionaz, Arrasatekoa, 27 urte ditut, eta kazetari honaz. Ikasi nuen lehenik historia Euskal Herriko Unibertsitatean, eta gero ikusentzunezko komunikazioa Mondragon Unibertsitatean. Orain nabil Palestinan freelance bezala, kazetari freelance bezala lanean Euskal Herriko hedabide desberdinentzako. Ni Jon Larrañaga naiz, getariaga, ingeniaritza mekanikoa ikasi nuen, eta, hain Mondragon Unibertsitatean irakasle eta ikaslari bezala nabil lanean. Ni Naroa Lortza Gorretxategi naz, Eskolagoi Eskola Politeknikoan Arrasaten ikasi nauen ingeniaritza informatikoa, bai teknikoa eta bai superiorra. Eta kasualitatez, nolabait, kanpoan ikasi ostean, etorri nintzen enpresagintza fakultatera, kooperatibetan lan itxera eta pixkat arlo soziala lantzera. Asko, beti egon naiz oso interesatuta ekialde hurbilean, eta ekialde hurbileko gatazka desberdinetan. Eta beti izan dut horrelako obsesio berezi bat Palestinaren eta Israelen arteko gatazkan. Orduan, beti neukan buruan lehenago edo beranduago bertara joatea gustatuko litzaidakeela, ezta? Eta aukera izan nuenean, kazetari moduan etortzeko eta bi gauzak bateratzeko, oso esperientzia polita izan da zentzu hortan. Ikasten zabitzen nian, pentsata duzu, zertan nahi dut nik lan itxea, ez da nire erantzuna zan ez dakiz zerbait, ez da informatika. Zan, hain evidentia, ez da hitzu joan klasera, pasaba 12 ordu lanak itxen tezan, zitzen du nik hemen. Hori, eta nire benetako gustatara jutia. Beti gustatu izan zait txikitatik, akorratzen naiz ni babiltzen nintzala, makinatxoa desmontatzen, montatzen, hau arreglatu nahian, bestia inventatu nahian, eta, pixka bat txikitatik atorkian zerbait da, ez? Nire buruan esaten, nik hontan nahi du lana, edo, investigatuko nuke zerbait, edo, bintzat zen hori bintzik beti da nik esan dut. Nik lagun asko dauzket, benetan dabitzena lanian, ez daukena zer ikusirik bere bizitza profesionalakin. Tesi izan da, karrera gogorra izan bazan, tesi izan da askozik gogorra gomendik. Nik nahi nuen tesi hain, nik tesi itaitik borrokatu nuen, gogotxu hartu nuen, eta gogotxu bukatu dut, baina ezin da bukatu gogorra gara. Oso polita. Profesionalki, master bat bezalakoa. Azkenian ikasi behar duzu zure kontura mugitzen, zure burua eskaltzen, hau da kazetari moduan lan egiten eta zure lanak bestei erakusten eta interesa pizten zentzu hortan ez. Eta pertsonalki oso esperientzia polita. Guztiz desberdina dalako, kultura desberdin badalako, gatazka egoeran dauen herrialde badalako eta, ikusten dituzun eta bizi dituzun bizipenak oso aberasgarriak dioz pertsonalki baita ere. Eta etxean jasoten gen bat, ez? Orduan zan zerbait, esatez ustela ez dakin nun bukatukote, baina argi dauke kooperatiba badala, nire helburua. Nik usten dut, ikasi behar dezuna gustatzen zaizuna, apasionatzen zaizuna. Bestela, pixka bat ikasiko oso igual, meiku batek diru asko iraztolako medikizin ikaste okazu, baina ez dakit hori ez du izan behar helburuen diretzako. Baina beldurra galdu behar zaio baita profesioari, uste dute unibertsitateak zabaltzen dizula atea, ez? Baina gero autoformakuntza ere oso garrantzitsua da. Oso, ondo, primera, neskak! Venga, musu bat! Neskak! Agur, paso bat!